ehuntzen. Honela izena du gure esku dago herri dinamikak datorren ekainaren 20irako antolatu duen ekitaldiak. Euskal Herriko hiriburuetako futbol zelai ezberdinetan izango dira jaialdiak. Festaren funtsa ondorengoa izango da. 20 pertsonako taldeetan elkartu eta tela zati bat erosi beharko da. Oihalak ehundu, elkarrekin josi eta futbol zelaietan preste egongo diren hautesontzi erraldoiak estaltzea izango da asmoa. Egitasmoa aurkeztu eta giroa berotzen joateko larumat honetan Tolosako Leidor aretoan arratsaldeko 6:30 aurrera izango da Tolosaldeko gure esku dagoren aurkezpena. Oihalak nola eskuratu, ehuntzen leloaren jatorri ezagutu eta guzti honen nondik norakoak helaraziko dira. Eta nola ez, aurpegi ezagun ugari ikusteko aukera ere izango da. Ikasturte berriaren aurkezpena, musikariak, antzezleak, dantzariak, atxikimendu argazkia eta abar besteak beste.